Horrelako egoera hau edozein egunetan Gasteizko edozein taberna zein jatetxetan eman daitekeena da. Eskerrik asko. ¿Euskaraz esto que supleta? No, lo siento, tenemos en castellano, francés e inglés. En euskera no tenemos. Asko, baldin bat konpondu guna, sonoki. Edo beste hau. Hola, buenos días. Epa, egunon, kafesne bat eta bi ebaki, mesedez. ¿Cómo? Kafesne bat eta bi ebaki, mesedez. Vale, ¿un café? ¿Cómo? Un café con leche y 2 cortados. Ah, vale, ahora te pongo, ya lo siento, que no te Vale. entendía. Bezeroak ezin izan du bere hizkuntzan nahi zuena eskatu. Eskatutakoa jarriko diote bai, baina egoera komunikatibo deserosoa suertatu da. Hain zuzen ere, horrelako egoera gainditu eta ostalaritzan euskararen erabilera eta presentzia sustatzeko helburuz, Giro onean ostalaritza euskaraz kanpaina abian da. Kanpainak zerbitzu eta material ugari eskaintzen ditu. Alde batetik, euskara ikasteko edota jatetxe eta tabernetako kanpo errotuloak edo webgunea euskaratzeko diru laguntzak daude. Doako itzulpen zerbitzua ere eskaintzen da, eguneroko lanerako behar diren testuak euskaratzeko, menuak edo kartak esaterako. Honekin batera, askotariko euskarriak banatuko dira eskatzen dituztenen artean. Esaterako itxita eta zabalik kartela, ordutegi pertsonalizatuak, eskaera egiteko blokak edo pintxoen osagaiak zehazteko txarteltxoak. Kanpainaren leloa daramaten azukre poltsak ere banatuko dira, Cafés La Brasileñaren laguntzaz. Euskarak bizitasuna ematen digu. Gehitu baino ez du egiten, eskainitako zerbitzuaren balio erantsia da. Mikel Zuazo, Matxete Erretegiko sukaldariak eta Rute Etxebarria Bodega Rubioko kideak ondo baino hobeto dakite. Bere hizkuntzan zerbitzua garrantzitsua iruditzen zait. Are gehiago, euskarari buruz hitz egiten badugu, gure hizkuntza izan. Euskaraz hitz egiten badugu, euskarari indartuko dugu eta bultzadatxo bat emango diogu. Eta horretarako kanpaina hau oso egokia iruditzen zait. Gu lanean nabaritu dugu nola gero eta jende gehiago euskaraz egiten du. Horregatik haiek eskertzen dute aukera hori edukitzea. Beste aukera bat da, gainera gu euskararen aldeko ekintzak egiten ditugu, adibidez bertso bazkaria. Eta gure karta euskaratuta daukagu, web orria eta bar. Zurean giro ona nagusitu dadin, Euskarari lekuari.